Gure gizarteak uraren kalitateari baino haratago begiratu behar dio. Ez soilik guretzat den ur horren kalitatea, edateko, bainatzeko, ureztatzeko, ekosistema akuatiko guztiaren onura bilatu behar dugu, egoerarik ekologikorik onenean izan dadila. Gaur egunera arte bere horretan mantendu diren tokietan bai, baina baita artifizialdu edo gehien aldatu diren tokietan ere ekosistema horri eragin dizkiogun zauriak sendatzen lagundu behar dugu eta ahalik eta itxurarik onena lortzen saiatu. Hitz bakar batean, ibai garbiak behar ditugu, behintzat gutxieneko urremaria izango dutenak urte sasoi bakoitzean, dagokion landare eta animaliak dituztenak, eta nahikoa toki badutenak ibaiak hazitzen direnerako zabaltzeko aukera izan dezan. Guzti hori bakarrean.